Nire ustez marihuana erabil daiteke jendea lotarazteko edo jendearen kontzientzia pizteko, telebista bezala. Telebista txorradak zabaltzeko balio izan dezake eta jendea hor anestesiatuta edukitzeko edo munduan gertatzen diren injustizien berri emateko. Tresna bada. Eta tresna guztia bezala erabatean edo bestean erabil daitezke. Nire ustez marihuanak baditu potentzial positiboak, baina arriskuak ere argi eta garbi edo zein droga bezala. Alkola lagun artean hartu alda giro alaian eta bizitza normal eta integratu baten baitan eta gainera oso kritikoa eta oso aktiboa izan edo erabil daiteke guztietik, gauza guztietatik ies egiteko, zure responsabilitateak ahaztu eta aitzaki bezala. Orduan, nire ustez marihuana neutrala da horretan, neutroa. Eta guk ematen diogu edukia. Gure jarrera da, azken finean, batera edo bestera eramango gaituena. Eta zein eduki eman zaio hemen, Euskal Herrian? Ba, beira, hemen, garai batean, mundu guztiak ikusten zuen edozein droga ilegal txarra zela. Horretan adostasun bat zegoen, eskerra, eskuina, espainolistak edo euskaltzaleak, berdi. Gero, batez ere sektore eskertiarrenetan eta alternatiboetan sortu zen diskurso bat, edebekoaren kritikoa eta kasu batzuetan nire ustez droga ilegalen potentziala pixkat mistifikatuta, ez? Zerbait berez positiboa izango balitz bezala edo askatzailea edo... Eta nire ustez ja egoera orekatuago batera heltzen ari gara. Orain, jarrera horiek banatuago daude esker eta eskuin politikoaren artean, eskuinaren barruan ere badaude jarrera liberalagoa daukatenak, eta azkenean nik uste dut liberalismoa alde horretatik begiratuta, ez liberalismo ekonomikoa normalean ulertzen dugun bezala, liberalismoa ohitura pertsonalei dagokiela, hau da, sexua, drogak, ohiturak, janskera, hori guztia, eskuinaren barruan, hau da, eskuin ekonomikoaren barruan, badaude horrelakoak eta errepresore sutsuak eta eskerraren baitan berdin antzera. Eskerraren baitan, aspaldi nagusitu da debekoaren aurkako diskurtsoa eta ni uste dut bestea desagertzen ari dela, baina beti egongo dira bi jarrera horiek. Eta nire ustez ez dakate zerikusi zuzenik ideologia politikoekin, bizitzaren aurreko jarrerekin baino.